ni jago duaz, atxabaltarra, eta 5 urte daukot, eta aurten pentsao ja, horrek urtean pentsao nagoen ja futbolistia, eta hori naz. Etorri gara Ibarrara, ez dakit hemen ja batzuk hasi dira, baloiek uketan, faltan botako zu? Bai, seguruenik baietz, baina aukera hartu dute autua ino ja futbola egizteko, futbola garatzeko, beste gauza batzuk itzeko, eta faltan botako seguro. Etorriko naz hemen domeketan, baina hori. 16 urte futbolian, esango duke, eskola kirolien hasi eta 3. mailara arte. Pasau dituzu fase danak, baina bereziki infantileko lehenengo urtean asko ikasi zebela badakit. Bai, azkenien nik uste dela salto bat futbol 8tik futbol 11ra, eta azkenien miasarien, gaztiasarien ikasten duzu mordo bat. Eta gero nik uste dukin nogela suertia, entrenatzaileak eta lan implikau egon ziela, eta gure bozu asko ikasten duzun etapa badala. Fansara talde danak pasatzen, kadetiak, juvenilak, gorezkuan, Gipuzako txapelketan, preferentian, 3. mailan. Zer da futbolak emundotzuna, gehien bat? Ez dakit zedan, nik uste dut pasau dutela momentu oso honak, batez be kompetirutia asko guztetan jat, ondien guztetan jat mordoa beste gauzatutan kompetirukot, baina nik uste bai entrenamentutan eta sortzen den girua eta ukitzia konpromesu zeuserekin eta kumplirutian ez da gogo asko ezeukin, nik uste dut merezia guela eta hori, postasun mordo bat emunduzta. Lagunak bebai? Lagunak bebai, lagun mordo bat injot, ontxe bat buruen daukot, azkenengo urtietan indoten lagunak, lehenengo taldian indako lagunak, baina etapa ezberdinetan lagun mordo bat indot, hasieran kurtze barrin, ikasio kurtze barrin, eta almenekuekin laguna inaz hemen. Bai, orduen futbolak hori munduzta. Zergatik aukeratu zeben futbola? Ze eskola kirolian, zure garaixan, apur bat aldatu da, baina zure garaixan probatzen zian kiroldanak, eta zuk futbolan aldeko autua egin zeben. Etxetik datorkizu edo bestela? Futbola eta pelotan batera hasi nintzen. Eta, ez dakit, pelotan bebai bilen nintzen DBH batera arte, o DBH bebai jolastu nagoen pelotan, baina egisa da, ez dakit, futbolien erosua, edo bebai da errexagoa ze lagunak daukotzu hemen. Eta lagunekin jarraitzeko, bebai, esatezu, futbolien jarraitzukot. Baina hori, eta pelotan bebai, azkenien injar gehiago biledak, beti biltzen zara pareja saldatzen, adintartia dela eta holan, eta azkenien hemen atxabaltan bebai futbolak asko tiratzen dagoelako. Bai, oso importantia da, nik uste dut, atxabaltean mentzat futbolak beste ino baino intergeixu dakola. Bai, nik uste dut futbolak gehixen bultatzen dena dela, eta beste aukera batzuk gure gozu atxabaltan, edo famizare arrasatera, edo bestela hemen zaukozu ez lan aukera asko be handi xau. 15 urteko futbol ibilbide honetan, lateral postuan eta erdixan, zentral moduan jokatu dozu. Erosuen? Edo zergatik bi aukera? Txikitan, kaete bigarren urtera arte, lateralien, eta lateral eskerrien. Eta hori, azkenien lateral eskuma bazauen, lateral eskerra ez, eta eskerrien hasi nintzen, eta lateral eskerra ganatu nintzen kaetiak arte. Eta kaetietan akortan naz, partidoren bat, olan, entrenerek esan zabena, bierdot pertsona bat, azkarra, ez dakiz zer, eta niri proba susten zentral, eta hortik aurrera, juvenietan bebai egon nintzen aldatzen, zen lateral, zentral, eta baina azkenengo urtietan zentral jolastu dut, azkenengo senior nazen nien gehiena zentral jolastu dut, eta erosko berosu hau zentral, nik behintzat. Posizio lasaixoa da? Ez... Korrika gutxi egin bida? Igual bai, baina ez dakit bandan bebai ikuiozu goruntza itxeko eta teknika lapurua gehiago, edo igual espazioak txikina badi, azken zu mutotzu baloia bandan eta ikuiozu rekursoren bat, atarateko hortik. Nik berrekurso horrek galtzen fannaz, edo oitu naz zentralera, eta erasko berosu hau, zentral. Baina esango neke zentralako ardura hondiko postu dakola, zure atzetik bakarrik atezaina dau? Bai, baina gustora, nik uste dut asko gustatzen jaten posizioa dela. Ulertzen dut, segurua, sariela.
Bai, bueno. Ze baloia galtzen baldin mozu. Bai, asko esare arriesgetan asko. Arriesgetan basare, bueno, galtzen duzu baloia eta gola, o tirua, o penalti, baina bai, berez segurtasuna izen bida gure ezaugarrietako bat. Ze ezaugarri eduki dau talde honek igaz, 3. ref mailara igo, denboraldi luze baten ostian, igoera fase baten ostian, eta de repente, udak kriston denboraldi egiten dau, denboraldi hasiera bikaina, eta jokatzen zebein, buruz. Bai, ez dakit, nik uste dut, lana lehen hauti datorrela, ez da bakarrik aurtengo gauzia, entrenetan torten zara, taldia ikusten duzu entrenetan, eta kriston intensia entrenetan da, ez da bakarrik partidotan intensia jolasten, torten zara entrenetan, eta bakitzu korrika itzen duzula, o bestela fegomisarela baloia begira alde batetik bestera, eta nik uste talde oso intensua dela, oso kompetitibua, eta hori, torten basara, eta ez basatoz entrenetan, badakitzu ez duzula jolastu behar, o baten bat zure postu hartu dagoela, eta gomisarela bankiluen 4-5 partido, egoera horri bueltea egun arte, orduen ustot hortik datorrela. Eta aparte bai, talde hon bagarela, pina handixa egon dela, azkenengo 3 urtietan, eta nik ustot horrek bai eragin handixa daukala. Eta heldu zen etxeko azkeneko partidua, eta gomenaldi antzeko bat, ez? Hemen pasilloa, eta dantzarixak, eta horrek esan gura dau, ordu hartan, edo denboraldi honetan futbola lagatzera erabaki zuen danok, behintzet, hemen, atxabaltan, itxi dozuela, zeo zer, holako hemenaldixe jasoteko? Imaginetan dut, ez dakit, bai, nik bakitena hori politxa izen zela, enagoela espero nagoen, igual bukaeran eta zurta askotan inen moduen, txalo eta listo, baina bai, oso politxa izen zen, bai, unkigarri xa. Partidu hortan honitzen ni eta, bai, emozio puntu bat be igarri zatzuen, ez? Bai, oso politxa, azkenien, torten dienak, ez, azkenien ziren, ez dakit ziren, alebinezkak nintzen zizkuenak, eta, ikustia eurako implikazio hori futbolien, eta, zuei omenaldi hori itzen, politxa izan zan, ez da igual presidentia, etortia eta emutia zeo zer. Hotza hua igual, ez? Hori politxa da, hori da azkenien, ezagutzen dutzuela, errixen ezaguna zaela, eta igual eurendako, zehoz, ofi jautzen dela zugan, eta holako gauzak. Zuk garbi zeukan, denboraldixa hau hasi aurretik, azkeneko urtia izango zala, bestiak beste, pubalgiak buruko mina hundixak egun dutzuelako iago. Bai, nik uste dut, hasieratik nahiko garbi nauko itxi minauela. De hecho, aurreko urtian egon nintzen horra punto zalantzan, baina ikusi nagoen ja egon ginela, oia denbora nagoen azabiela izeten, eta zan, oso gustora nabil, beste hortu da jarraitzukot. Eta hori, komentu zena, pubalgia noia, de COVID-a zan urte hortan, ostia, bueltan hasi nintzen entrenetan, eta konpetiruten hasi ginenerako, orduen ja hasi nintzen zeo zer arraru egerten, enak isela momentu hortan zezan, eta hortik aurrera urtero gonaz bueltaka. Igual urte osua ondo, eta igual 5 partido lan, entrenau ezinka, minakin, eta holan urtero, eta aurten ja izen da, aurten partido asko galdu ditut, entrenamentu asko galdu ditut, itxen nagoen bastien bakarri bibidera entrenago gehiago ezin nagoelako, eta orduen ikusten duzu ja ez zarela heltzen. Zarela heltzen bestien ritmora, jolasten duzula igual gehiago zein zarenegatik eta ez aportan duzunagatik zelaixan, edo igual ez hainbeste zure jokoagatik, eta esanean, ja nik bintzat gustora geratzen hasi duten danakin, eta ja aurten azkenen guzti izango da. Oina izialdirako denpora gehiago okiko duzu, ze guzti gintzako jagorikia izialdixan? Ze oin arte, 15 urtietan, asteburutan partiduak, astian ziarre entrenamenduak, kontoko doztazu? Ez dakit, launekin gehiago egon, denbora gehiago, astien ziar bat ezbe, azken bestela etzagelako urteten, eta gero, beste kirol bat topaukot, eta horrekin basaietuko nazpiketan, edo beste afizio batzuk topa, jontxe dauko denpori horretarako. Ez dakit, lagunekin eta batez be hori, beste kirol batzuk itxeko aukera aukin. Garbi dakotzu beste kirol bat egingo dozula? Geldi bakiten azela egoten, eta beste kirol baten, batzutan, oporroa, beste gauza batzuk gure oporroa. Mendila azterketako inmodan dauz? Baina, ez dakit hori, ondion horrazteko, entrena bierra dago, eta azkenin hori be, futbolai oso desberdina da. Hemen, eta azkenin da joku bat, eta hori da beste gauza bat. Iraiak 7 azten dau
ligia, 3. mailako taldiak, pentsatzen dut Iraietik aurrera hemen, armaia honetan ikusiko zaitugula, baina futbola desberdin ikusten da ez, hemendik eta hortik betik. Hemendik asko berri xau, ikusten da futbola. Eta katxako esamurra hau, ez da? Bai, seguramente hemendik edo handik ikusten da jarri xau ikustia partidua, baina bai, hemen egongo naz. Eta, bueno, disfrutauko beste modu batera futbolaz. Zale bat gehiago orduan. Bai, beste bat animetan hemen Ibarren, ja asko etorten die, osea, bat gehiago. Jago, disfrutau, ez dakit, erretiro hontaz, futbolako erretiro hontaz, eta, bueno, Iraietik aurrera haupa da. Haupa da. Eskerrik asko.